Zer esan ez, bihotza uzkurtzen zaizu, gorpuak ikusten duzunean, ez, motorra duzunean. 75 urte pasa berretzen du dira, hemen, egoteko. Egia, justizia eta reparazioa hitz egiten digute batzuk, baina benetazko egia, benetazko justizia eta benetazko reparazioa zein iristen diguten. Hemen gaude eta jarraitu ezagun hilobi guzti hauek eta lur guztia bateatzen, zen lurra ateatzen honek eta gorputza hauek agerian usteak ekarriko digulako hori. Ekarriko digu egia, egian bidez egingo digulako justizia eta justiziaren bidez iritsiko da reparazioa. Famili eta inguruko guzti gure besarkadiek gaudina. Hau da gure historia, hau da gure herria, hau edia gure senideak, hau edia gure aitona monak. Beraz, beraien eta berei pairatuztena azala atu arte, ez da, herri honen benetako historia idatziko. Ikasi ezagun historia, zetorkizuna, hobea izan ezagun eta ereki ezagun. Baina benetako egiaz eta benetako justiziaz. Bestela, farsa bat izango da, gaurko abenduaren 6 honek batzuntako jai eguna da bezala. Farsa da. Egin ezagun benetako justizia, benetako egiaz.